Oraintxe bertan Parcels taldea. Estiloan oso bailongoak direz, funkie ikutzen dabe asko, eta entzuten duzu momentutik nabaritzen duzu vibra ona. Asi que eureka sortzen naz, eta ganera zuzenen ikusteko aukera izan neban, hain dela urte batzuk Portugalen egon zan Paredes de Coura festivalean. Bizitzako diskoa oso zaila, baina nik uste dut igual aukeratuko baneuen bat izango zen Bryan Adamsen Deluxe Edition. Ze gaztean nintzenean ba, CD-an neukan eta askotan entzuten eban oheratzerakoan, eta bueno, entzuten duan bakoitzan beraren abesti klasikoak ba, oroitzapen honak dekote. Horren dela gutxi ezagutu edo deskubritu neban talde hau, baina bai, bera aukeratuko neuen zen, entzutzen dudan bakoitzean kriston puntxa emoten dozte, eta da Groove Armadaren History. Behin izan zinenaren eta izango zarenaren artean begira duzun testigu bakarra zeu zara. Badakigu Gorka Urbizu letrak idazten aparta dela, baina oraingoan Anariren Oreinak abestiko zatitxo hau aukeratzen dut. Asko ditut, baina aukeratuko dut Taz Sultana, australiarra da, eta bueno, pilo bat instrumento jotzen deu, saxofoia, pianoa, gitarra, bajue, eta zuzenekoetan berak sortzen deu abestia zerotik. Kapak erabiltzen, lupak, eta gero aparte dekona botza, beran ahotz timbrea oso oso berezia da. Orduen, honitzako olako artista bat ikustea, bera bakarrik hain beste pertsonen artean, eta musika zuzenean, eta hain komplikatua sortzea oso oso berezia da. Horretaz aparte emakumea da, kriston rolloa deko, eta pena ematen dozte ikusteak ez dekola beste batzuen edo munduaren errekonozimendue. Igual beste batzuk gehiago dekie gitxiago egin ez. Pase guztiet hori pasanaz, baina orain txebertan, tristea den arren, Spotify kontsumitzen dut, eta bera da nire lagunik onena, osea, streaminez. Kontzertu asko leku desberdinetan eman ditugun arren, gelituko naz uda honetan jogen dunean herrian, Mungian, Mungiko jaietan, ze bueno, berezi izen zan, ze gure bigarren CD-a izango danaren bi abesti barri jogen dituen zuzenean lehenengo aldiz, eta, bueno, ba, jentea ikustea hor lagunek, familie, ikasleak eta dana, ba, kriston berotasune jaso gendun eta urduri egon nintzen arren asko dizutan egoen. Ba, nik aukeratuko neuen leku txikiren bat. Kasu honetan beti sentitzen az gustora Bilboko kafe antzokien. Eta beste sala on bat nik uste dela Gasteizeko Jimmy Jazz. Ze txikitsua da eta ez dakit musikaria eta musika sentitzeko aukera zuzenagoa da. Ba, gogoratzen ez, egon dela urte batzuk joan ginela kuadrillakoak Benidorrera, baina ez Benidor baizik eta Low Festivalera, eta bertan ikusi genduen Kasabian, eta bueno, kriston zuzenekoa izen zen, eta lagun bat egaz oso oroitzapen hona daukatze ez ginen gelditu momentu baten, saltoka ibili ginen konzertu osoan. Ba, kuriosa da, baina izen zen artista frantzes baten diskoa, Alize, eta izen zen telebistan lehen emoten zaurien ETV baten Gaztea zerrenda, eta bertan agertzen ziren bideoklipak. Eta gelditu nintzen Alizeren Mua Lolita bestiagaz, eta hori guren eban, eta diru egaz, ba, joan nintzen disko denda batera, eta bertan hartu neuen album osoa, baina bakarrik gozta zazten abesti hori. Aspaldi izan zen, ze orain dana kontzumitzen dute streaminez, baina gogoratzen az, Fnakera joan nintzela eta bertan hartu nituela bi klasiko, alde batetik Queen eta bestetik Nirvana, Greatest Hits, orduen abesti guztiak onak ziren, eta nik uste dut olako bi talde etxean eukitea, ba, ezinbestekoa da.